Arratsaldeon guztioi, Sustaiakuntza taldeak eta Legazpiko udalak antolatzen duten Gazteen Gipuzkoa Aurrezko Txapelketako 8. edizioa Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarak antolatu duen 8. Gazteen Aurrezko Ligaxkaren barruan sartzen da. Aurten, Legazpin, A eta B sailetako dantzariak arituko dira. Txistua jotzen Legazpiko Goizdeia txistulari taldea arituko da. Eta epaimaia Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzararen kide diren Idoia Besadak, Maria Ferreirok eta Matxin Etxebestek osatzen dute. Eskatu nahi dizuegu dantzaria dantzatzen ari denean eserlekutik ez mugitzea eta atetik sartzen eta ateratzen ez ibiltzea. Dantzatzen bukatzerakoan aprobetxatu. Lehenik B saileko dantzariak arituko dira. Amasa Bilagona, Errenteria, Legazpi eta Lezotik etorritako 12 dantzariek Erribera eta Zortzikoa dantzak dantzatuko dituzte. Atera dadila lehen dantzaria Errenteriako Aire Maia Kastaino eta presta dadila Lezoko Noa Zabaleta Karnes. Sardadilla, Lezoko Noa Zabaleta Karnes
eta presta dadila Lezoko Hugo Aro Martin. Sar dadila Lezoko Hugo Aro Martin eta presta dadila Amasabia honako Elene San Sebastián Gurutxaga.
Sar dadila Amasa Bilabonako Elene San Sebastián Murutxaga eta presta dadila Bilabonako Libe Ugalde Labaka. Sar dadila Bilabonako Libe Ugalde Labaka eta presta dadila Legazpiko Mikele Valentziaga Baz.
Mikele Valenciaga Baz eta presta dadila Lezoko Gorane Villa Martin. Sar dadila Lezoko Gorane Villa Martin eta presta dadila Legazpiko Nora Lafuente Arizti.
Sar dadila Legazpiko Nora Lafuente Arizti eta presta dadila Lezoko Lur Lakasta Santisteba.
Sar dadila Lezoko Lur Lakasta Santisteban eta presta dadila Lezoko Amaiur Iturbe Lopetegi. Sar dadila Lezoko Amaiur Iturbe Lopetegi eta presta dadila Legazpiko Aretz Mantxola Gabiria.
Sar dadila Legazpiko Araitz Mantxola Gabiria eta presta dadila Errenteriako Janik Narbarte Eskron. Besaiarekin amaitzeko sar dadila azken dantzaria Errenteritik Janik Narbarte Eskron.